Eta gaurkoan bertso kontuak izanen ditugu, izan ere Nafarroako bertsolari txapelketa asteburu honetan bertan hasi eginen da, Tafaian bertan izanen da lehenengo bertso saioa, horretaz hitz egiteko Nafarroako bertsozale elkartetik, Lorea Arburu, arratsaldean eta ongi etorri xala. Arratsaldean, mila esker. Bueno, noiz hasiko duzue bertso txapelketa 2017koa? Larun batean, otsailaren 18an emango diogu hasiera, eta apirilaren 8ra bitarte, guztira 9 saio antolatuko ditugu. Dena den bertso saioa lehenago, bertso saioa txapelketa lehenago hasi zineten. Bai, hor kontua da, parte hartze handi bat izan duela txapelketak, eta lehen aldiz izena eman duten 9 kide genituela. Orduan, kide horiekin, pasan urteko abenduan egin genuen kanporaketa saio bat, bai. Iruñan izan zen, eta orduan, berez, txapelketak 10 saio ditu. Hori kontutan hartuta, orain egingo ditugun 9ak egin genuena. Baina, orain fase honi begira, 9 saio antolatuko ditugu. Eta lehen aldiz izen eman duten horietatik nortzuk dira lehen aldiz txapelketan parte hartuko dutena? 9 kide horietatik, kanporaketa eginda 4 pasa dira, orain abiaratuziko dugun final laurdenetako fasera. Eta, 4 eskualde diferentako bertsolariak ditugu hien artean, Sahats Karasatorre Etxarri Aranatzkoa, Joanes Ilarregi Leitzarra, Sahats Aleman Artikarra, eta Joana Ziganda Oskoztarra. Beraz, pixka bat, bertso eskola diferenteko jendeak dire, adin diferentekoa gainera, lehen aldiz izena eman, eta orain ikusiko du fase honetan ere zer moduz moldatzen diren, zer sensazio, eta ikusiko bai. Osangi, aurten 43. edizioa duzue, hainbeste urte eta gero bilakaera handia izan du Nafarroako bertsolari txapelketak. Bai, pentsazazu ez, 43 ediziotan zer gertatu den, eta zer ez, epealdi oso desberdinetan antolatu da txapelketa, garaia, egoera, ez dakit, gizartearen egoera, politikoa, bai, orduan, txapelketak ere eduki duen funtzioa, eta, nik dakit azkeneko gutxi gora bera 10 urtetan ze evoluzio izan duen txapelketak, eta oroar bertsogintzak zen azkenean da, egiten den urteko lanaren erakusleio bat txapelketa, ez da, igual oso presente dagoen zerbait, baina atzetik badago mugimendu oso bat, orduan txapelketaz ari garenean mugimenduaz ari gara ere. Gure kasuan nik somatu dudana da, Nafarroan egon dela nolabaiteko loratze bat edo handitze bat, ez dakit nola ongi deitu, bai bertsolarien aldetik edo bertsotan jarduten duten aldetik, eta baita bertsozalearen aldetik ere. Ni horitzen naiz, ni 2009an sartu nintzen elkartean gutxi gora bera, urte horretan egin nuen lehenengo txapelketa, eta orain prestatzen ari garenarekin alderatuta, kopurutan adibidez, igo da, bertsozaleak lehenengo fasetik ja txapelketa segitzen du, gazte, ez dakit, adin tarte gazteko jendea dabil, ez dut errango gero eta gazteago, baina bai, hori 18, 35 urte bitarteko bertsozaleak ditugu gehien bat, Iruñerriko jendea ere gero eta gehiago mugitzen ari da, ez? Eta, alde horretatik, bai ikusten dugu, bai lehen fasetik, mugimendu handiagoa dagoela. Eta bertsolari begira ere, 2011 arte urtero egiten genuen txapelketa, horrek suposatzen zuen guztiarekin, ez? Exigentzia maila, nekea, edo, azkenean bertsolariaren dako ere bada azterketa moduko bat pasa behar duna urtero, ez? Eta urteetan zehar beti daude altak eta bajak nola baita errateko. Horre ere bada mugimendu bat bertsolarien artean normala dena eta ematen dena. Baina horrez gain ikusi duguna da, batez ere azken urteetan badagola jende berri bat, mugimenduan dabilena ere, eta txapelketaren bueltan dabilena ere, eta hori da, adibidez edizionetan garbi ikusi den gauzetako bat, ez? 9 kide berri Nafarroan, bada seinale bat behintzat, edo bada, ez, gertatzen ari denaren erantzun bat, ez? Orduan, bai kalitatean, erran daiteke, bertsolarien kalitatean ere, nolabait ere sozializatuago dagoela, neutran igual ez da hainbertzeko diferentziarik garai batean egon zitekenarekin alderatuta finalisten artean eta finaletik kanpo geratzen diren bertsolari horien artean,
oroar mailak gora egin duela errango nuke, eta gainera jende gehiago badula maila handiagoa, hori bai, eta gero, hasi berrien kopuru hori ere hazin dela, ez? Piskatola, kokatzeko do. Osongi, ikuslei dagokionez, azkeneko aste hauetan aurre matrikulazioa dela eta eredua. Badakigu Nafarraren kasuan, Euskaldun kopuru horrek asko egin duela gora, euskararen ezagutzak asko egin du gora, pentsatzen dut horrek ere eragin oso zuzena duela bertsolaritzan, ez? Bai, azken finean bertxotara joten zara euskara ulertzen bauzu. Bai, hori da, karo, gure kasuan beharrezkoa da euskaraz ulertzea edo behintzat ikasketa prozesu horretan egotea. Gertatzen zaiguna da, agian txapelketarekin ez zain bertze, baina bi urtez behin antolatzen dugun bardoak dela taldekako txapelketa horrek formato diferentea duenez, hurbilagokoa, eta giro informalago batean garatzen denez modu batera erranda, adibidez Euskaldun berriak erakartzeko ahalmen handiagoa duela, eta guk ere saiotxoak egiten ditugu euskaraz ikasten ari diren ikasleekin, hizkuntza eskolan adibidez Euskaldun berrientzako 2 bertso eskola daude, eta badago ere hor lan bat, ikustarazten duena bertsoa bera tresna ezin egokiagoa izan daitekela ikasten dabilen horrentzat edo Euskaldun berria denarentzat, baina beti ere euskaz jakin behar da edo prozesu horretan egon behar da, beraz, ezagutza handitzeak noski ekartzen diguna da bertsozale potentzial hori handitzea ere, ez? Beste alde batetik ere, txapelkete ez gain, adibidez bertso aroan eta oso bertso saio bereziak, originalak ez, azken finean gauza asko uztartu dituzue azkeneko urte hauetan, eta horrek ere agian ekarri dizue beste ikusle mota bat erakartzea. Ez soilik bertsotara joeten dena, baizik eta beste gusto batzuk dituena, ez? Eta agian hori fusionatuz, beste jende bat erakartzea ere lortu duzue. Bai, azkenean egiten ditugun saio desberdinekin, ez dira beti formato klasikoko bertso jaialdiak, orduan horrek ekartzen du agian hain bertsozalea azten norbait hurbiltzea, bertsoarekiko lehenengo esperientzia bertze saio mota batzukin izatea, eta gero, esperientzia hori izan da, eta gustagarria izan baldin bada gainera, ez? Horrek ekartzen duena da, gero txapelketa garaian adibidez, jende berri bat ere horregotea. Bai, hori, horregatik diot, txapelketa dela urtean zer egiten denaren isla bat, ez? Islada bat, ez da, apartean egiten den zerbait, baizik eta txapelketaren bueltan egongo da urtean zeharreko lan horren fruitua, eta bai bertsolariei begira, haiek egiten duten lanketa eta etengabekoa delako, ez? Eta bai bertsozaleei begira ere. Bertsolariek oso lanketa berezia egiten dute txapelketarako, hitzordu berezia da berentzat. Bai, lehen erranduan bezala, bada azterketa moduko bat, eta, azkenean epaile bat dago, sailkapen bat dago, eta puntu batzuk daude, eta orduan, normalean txapelketa garaiak izaten dira bertsolarientzat, koskatxo bat gehiago estutzeko garaia, edo hobetu edo, behintzat, horretan jarduten segitzeko arrazoi bat, izan daiteke, berriz elkartzeko, berriz, pixka bat eta norbere burua agian estutzeko, eta orduan lanketa berezia egiten dute orokorrean, oso gutxi ezagutzen ditut, edo nik errango nuke ez ditu dela, ezakit baton bat egongo da agian, deus entrenatu gabe eta hola txapelketara doana, ez? Bertsolariak oso ongi ezagutzen ditugu, ez? Aurpegiak askoz ere ezagunagoak dira, baina epaimailan daudenak zer behar dute, ze baldintza behar da epaimaikide izateko? Alde zaitzinetik behar da ezagutza handia. Zu bertsolari bat epaitu behar duzun garaian, jakin behar duzungi bertsolari horren burutik gutxi gora beraz zer ari den pasatzen, zergatik hartzen duen bide bat ez bertze, ulertu behar da ere ofizioak direnean elkarrizketen kodigo hori ere, ez bakarrik poto bat zer den nahi dut erran, ez? Edo, bertso baten, ez dakit, bertso bat hobe edo okerragoa den jakitea, duen metrika errespetatzen duelako, edo, ez dakit, errima estua edo malguagoa delako, irizpegi ez gain ikuste epaile batek behar duela hau nintzez ere jakintza zabalago bat. Eta normalean dira garaian bertxotan aritutakoak, edo behintzat bertxo eskolaren bueltan ibilen jendea.
Gero igual plazetan gehiago edo gutxiago ibili dena, baina normalean bada sorkuntza prozesu hori bizitu eta egin duen jendea, ez? Eta bertso saio haunitz, odexente ikusi duena, eta horretaz aparte, oinarrizko ezagutza horretaz aparte, formakuntza bat izan duen jendea ere. Saiatzen gara, ahalik eta formatuen egon daitezen, eta ahalik eta formakuntza gainera bide diferenteak izan ditzaten. Baina, batzutan zailagoa da, bakizu epailetza talde bat osatzeko, jendeak errespetua handia dio horri, ez? Eta jende honitzek, igual beldurra ere, nik nola epaituko dut, ez? Holtza gainean dagoen bertsolari hori, beraz. Saiatzen ari gara azken urte hauetan ere, helduen bertso eskoletan dabilen jende bat, animatzen, taldera erakartzen, formakuntza saioak egin, eta ikus dezaten, formazio batekin egin dezaketela, eta gainera lan polit badela, ez? Egia esan ez daukate paper erresa. Ez da, aspaldi gainera, orain behintzat, bakoitzak epaitu egiten du, lehenago epailetzak bistan egiten ziren, pentsa dazu, ez? Aldatu indabi ere, eta bai. Osandi, inoizaino parte hartze handiagoa daukazue aurten, zer dela? Bai, komentatu izan dugu, 2 urtez behin antolatzen dugu txapelketa, eta antolatzen ez dugun urteetan, bardoak taldekako txapelketa egiten dugu, eta ekimen hori doa batez ere bideratua Nafarroan ditugun helduen bertso eskolen sare hori indartzera. Bardoen bitartez taldean egiten den saioak direnez, eta beti ere taldearen babesarekin ateratzen direnez kasu honetan bertsolariak, gertatu zaiguna da, unitzen kasuan hori izan dutela publikoan kantatzeko lehen esperientzia hori. Eta esperientzia onak izan dire orokorrean, eta jendeak hartu du esperientzia, konfiantza bat, pixka bat ere martxa bat, ez? Nolabait errateko. Eta hori gertatu zen, duela 2 urte ja izen emate berri batzuk izan genituen, eta aurten 9 berri izan ditugu, eta injustu 9 horiek dira gutxi gehiago bardotan kantari bili direnak, eta pixka bat perfil horretako bertsolariak. Orduan, uste dugu arrazoi handienetako bat hori dela, ez? Taldekako ekimen horrek lagundu duela, edo behintzat bultzatu duela, bertsolari berriak gero txapelketan egon daitezen. Ez delako erresa, ez? Ez da erresa, ez, eta, txapelketaren formatoa azken finean zurruna da, formala da, eta, presio bat, edo presio handi bat sentitu dezake bertsolariak, eta gainera horri gehitzen badiozu inoiz ez dula plaza batean kantatu, ez dula ezagutzen esperientzia hori, areta gogorragoa izan daiteke, ez? Orduan, esperientzia hori behin edukitzen duzunean, eta saiotxo batzuk egiten dituzunean, bertze alarte bat izan dezakezu ere, txapelketa batean parte hartzeko. Asteburu honetan daukazu lehenengo hitzordua, eta Faian ze herritan ibiliko zarete edizio honetan? Lehen aipatu bezala 9 herri izango dire, lehenengo fasean, final laurdenetako fasean, otsailaren 18an abiaraziko duguna, eta martxoaren 5 bitarte izango dena, 5 saio egingo ditugu. Lehena izango da larunbatean Tafaian, igandean Auritzen egongo gara, datorren asteko igandean Lakuntzan izango da saioa, eta azkeneko 2 final laurdenak Iruritan eta Uharten izango dira. Uharte, Iruñerriko Uharte, bai. Eta gero, bigarren fasearekin bigarren fasea abiaraziko dugu, final laurdenetakoa, eta bertan bertze 3 saio antolatuko ditugu. Lehena izango da Beran, bigarren Antxoainen eta 3. Agoitzen, eta azkenean, azkenekoa finala Iruñan izango dena, bai. Badaukazu berrikuntzarik edizio honetan? Berrikuntza, formatuari begirata ez da berrikuntzarik, azken urtetako sistema edo mantenduko dugu, bai saioi begira, saio bakoitzan 6 bertsolari izango dira, egin beharreko lanak ere lehenengo fasean berdinak, bigarren fasean bat aldatu dugu, baina nahiterran oso antzekoa, saioak antolatzeko era ere bai, filosofia ere bai, nahiterran aurrek urteetan bezala, ez gara zentratu zonalde jakin batean, baizik eta saiatu gara txapelketa edatzen, anitza izan dadin, herri begira ere, bertsozaletasun gehiago gutxiago, hortxe ez, pixka bat mapa hori osatzen. Berrikuntza, nabarmendu dugun gauzetako bat izan da hori parte hartze handiarena, pixka bat iruditzen zaigulako gainera Nafarroan badula bere garrantzia,
eta berrikuntza txiki, bueno, berrikuntza ez da, baina kontua da berriro ere finala Iruñera ekarriko dugula, ez? Duela 2 urte Elizondon egin genuen finala, oso final polita izan zen, oso ongi atera zen, baina bai ikusten genuen berriro ere olako ekimen kultural bat, ez? Hiriburura ekartzeko gogoa genuela. Eta gainera, beti azpimarratzen dugu olako ekimen bat, olako txapelketa bat aurrera ateratzeko beharrezkoa dugula sostengu instituzionala, udalena, gobernuarena, duela 2 urte garantiarik ez genuen Iruñan egiteko, baina aurten bai. Eta orduan ja, pixkat garantia horiekin eta genuen gogoekin, erabaki dugu berriro ere hemen egon behartzuela finalak, eta hori da, pixka bat nabarmendu nahiko genukena. Beraz, gobernu aldaketa zuek antzeman duzue? Bai, gobernu aldaketa baino guretzako oso importantea zen kasu honetan Iruñako udalak hor sostengu bat ematea eta, bestelako harreman mota bat ezartzea. Eta duela 2 urte ezinezkoa izan zen garaiagatik batez ere. Eta orain bai, eta orduan, udalarekin eskutik joatea importantea da, azken finean, saioak prestatu behar ditugun udal guztiak inplikatua daudelako txapelketan. Eta iruditzen zaigu, ala behar duela. Gero gobernuarena parte doa, ez? Beti diru laguntzen bitartez, eta baina, espero dugu, aurten ere, aurrek urtetan bezala, besa izatea, eta... Herribera aldera joatea pentsatu duzu, bertso saioren bat egitera? Bai, beti dugu burutan. Kontua da, Nafarroa pixka komplikatua dela. Tafaia da, ez? Bai, tafaia da, kasu honetan, eta azkenek urtetan hegoalderen jo dugun zonaldea. Bai, baina egia da, oraindik baditugula hainbat zonalde, ezinezkoa zaiguna. Oso zaila da, areto egokiak izatea gu nahi dugunerako, udala hortarako preste egotea, nahi torren hor badaude alako baldintza batzuk, ez, guk beti begiratzen ditugunak, eta horren arabera hautatzen ditugu herriak. Tafaiako udalarekin harreman ona dugu, harreman estua, gero eta gehiago gainera, eta bai genuen gogoa berriro ere, nolabait ere, ara itzultzeko, ez, baina adibidez tutera, aspaldi, ez dela txapelketaren baitan egon, edo zangotza bat, edo hor badaude zenbait herri edo zonalde, pixka bat oraindik lantzeko ditugunak, baina beti burutan. Gero ere, klaro, zenbait zonaldetan oraindik bertso mugimendua ez da handia, orduan gauzak antolatzeko ere batzutan ez da inerreza, baina, etorriko dire bai. Aurtengo edizio honetan, esan bezala, Iruñan eginen duzue finala handia, nahitasunan, lehen aipatu iezu 2. aldiz izanen dela. Gainera hor gauza desente, ez? Asteburu horretan korrika iritsiko da Iruñera, beraz girotua egon da, ez? Bai, lehen aldiz ez, baina azkeneko urtei begira, finala Iruñera ekarri genuen 2011an Labriten egin genuen, eta 2013an anaitasunan izan zen. Beraz, hau izango da, 2. aldia anaitasunara eramango duguna finala. Apirilaren 8an izango da, larunbatarekin, gu gainera, arratsalde parteko saio egiten dugu, ondotik afaria gainera, eta aurten, korrikaren jaiaren azken, besta edo eguna, izango da, Biharamunean igandearekin, non eta Iruñan, orduan bai, erraten ari gara, eta uste dugu ala izango dela, azkenan asteburu kompleto bat izango da, kulturgintzaz, euskalgintzaz, gozatu nahi duen edonorentzat, ez? Beraz modu berezian hautatu duzu data? Ez, guk beti egiten dugu, aste santuen aurreko asteko larun bat horretan finala, beti. Kontua da, 2 urtez behin korrikarekin, txapelketak beti korrikarekin bat egiten du, eta batzutan korrika Bilbon bukatzen da edo, ez, baina aurten justu Iruñan, eta gure finala ere aurten justu Iruñan zen, eta hor egin dugu bat, baina ez da izan zerbait hautatu, ez, baizik, eta beraz horrela daukazue zehaztu. Bai, beti. Oso milorea. Mila esker, Xala telebistan izateatik, norra ateratzen den garaie, txapelketa honetan. Bai. Baduzue favoritorik edo... Ez. Guk nahi duguna da, bertsolariek gozatzea, bertsozaleak gozatzea ere, eta txapelketa izatea bai, baina hori, izatea gozatzeko parada ematen duen proiektu bat, ez? Eta bai auritzen, eta baita anaitasunan ere. Eta pixka bat, denek aukera izatea txapelketan nolabait ere parte hartzeko, eta gure bertsolariak ezagutzeko, eta ez bakarrik bertsolariak, bertsogintzaren inguruan dabiltzan
bolondres profesional guztiak. Zeren, hor, gaizkatzaile talde ikaragarri hon bat dugu, epaile talde hon bat, eta, bertso eskoletan dabilen jende ugari, gero beti laguntzen dabilena. Oso, mila esker, eta ongi izan. Bale, berdin.